Bueno, erronka handi bat izan da, esan duzun bezala 7. diskoa da, eta bueno, ideiak bilatzen egon geha, Esne Beltzan beti gustatzen zaigu musika estilo berriak jorratzea, eta bueno, egia esan da, aurtengo urtea lasaiago hartu genuen, kontzertu gutxiagokin, baina azkenean kontzertu batzuk egon dira ere bai, tartean Japoneko bira ere egon da, Japonen izan geha 2 astetan, eta bueno, hortxe da, ni diskoa ez. Zeraino, afuera las penas, pa' fuera condenas. Romper las cadenas, tocar las estrellas, mitad. Seremos la llama que prende la noche. Que todos los muros caerán uno a uno. Bueno, nik uste ni diskoa ondo argitzen dula, bakoitza bera izatea eta aske izatea ez. Eredu hoi dala diskoan. Ja, introa jartzeakin lehenengo kantua ni abestiakin hasten da, transgeneroari buruzko kantua. Bertan ere bilatuko dugu beste kantu bat bullyingaren kontra. Gero letrak egiteko, beti hor dago Jon Garmendia Txuriaren letrak. Eta bueno, ez dakit, nik kantuak egiten ditudanean, musika gehiena nerea da. Behakin elkartzen ezenean ikusten oso ondo elkartzen gehala eta bueno, nik ideiak esaten dizkiotenean behak oso ondo transmititzen ditu bere hitzekin, ez? Oso poesia politiak eta nik uste eta kantuarekin oso ondo batzen direna. Romper las cadenas, tocar las estrellas, mitad. Seremos la llama que prende la noche. Que todos los muros caerán uno a uno. Eta primerakoa dantzatzeko, entzuteko, kotxean jartzeko, edozein lekutan entzuteko, ez? Bai, hori da, pixkatan aniztasuna bilatzen dugu, ez? Gure lan guztietan bezala, saiatzen gara estilo ezberdinekin, badaude gauza oso ezberdinak ere, disko honetan, pixkate nik esango nuke agian rock puntu batekin, eta badaude halako matizak ere, ez? Ojos brillantes que rebosan ilusión, perdemos el control, se sienten instantes de revolución. Afuera las penas, pa' fuera condenas, romper las cadenas, tocar las estrellas, mitad. Seremos la llama que prende la noche, que todos los muros caerán uno a uno. Bueno, oraingoz abenduaren 6an joko dugu Batorenan, oso kontzertu berezi izango da, kolaborazio eta lagun askorekin. Gaina justu egun bat lehenago, 5ean diskoa salgai jarriko da lehenengo aldiz. Orduan 6a handik puri-purian nengo da dena eta bueno, oso berezi izango da guretzat. Eta gero ja atsentxo bat hartuko dugu eta otsaila erdi bukaeraldea hasiko gea ja birarekin.